Aizu, barkatu, zure arpegia ezaguna egiten zait. Tamara Etxeberria zea? Bai, nahi. Miskitana 2013. Tamara Etxeberria naiz, 18 urte ditut. Iaz Miskitana 2013 izendatu ninuten. Baina urten egun garrantzitsuagoa biziko dut. Abuztuan eskondu egingo naiz. Bueno, Tamara, beraz, abuztuan eskonduko zea. Bai, eso espero dut. Eta hemen izango da ospakizuna. Bai, hemen pentsatu dugu egitea. Mutila, ijitua da ere bai? Bai, ijitua da ere bai. Hemengoa? Bai, Donostikoa. Gertu. Eta nola ezagutu zen duen? Zure mutil laguna? Ezagutu nun Miskitana lehiaketan. Aha. Bera izpan ekin zegoen Miskitana lehiaketan, eta horrela ezagutu nun. Beraz? Ez ba nun presentatu ez nuen ezagutuko. Oindala urte bete? Bai. Mutilak ezkontzeko eskatu zizun? Bai, beha etorri, bueno, gure kostumbren oida ez, beha etorri behar du nere etxea, bere familiakin, eta nere eskua... Eskatzen du? Bai, eskatzen du. Aitari? Bai, nere aitari. Eta zerbait ematen da? Eraztuna adibidez edo ez dakit? Bai, per ejemplo, eraztuna nehi hau eman di, bueno. Hori eraman zizun, agira. Eta kontaidazu nola izaten da, ijituen boda bat? Nolako izango da zuena? Bazen ez usatea ez, oso polita izangoa. Nezat oso espeziala da ez. Nik ateako naiz nire txetik nire nobiarekin, eta gero etorriko nahi zemen, eta hemen jende guztia egongo dira ja. Biok batera ateatzen zeate txetik eta etorri? Bai, beha etorri behar du nire txea. Zure bila, jungo da? Zu hartuko zaitu eta biok etorriko zeate. Eta hemen gonbidatuak hemen egoten dira zai? Bai, hemen ongo dira. Osa, gonbidatu asko izango dituzue? Bai, espero dugu asko tortzea. Gero, zeremonia egiten da, eta gero bazkaria. Bai. Eta gero dator froga. Froga. Bueno, nik egingoet bazkalduta gero. Normalean egitean da goizean, baina nik ez. Eta Tamara, urduri zaude froga hortarako? Asko, bakarri pentsatzen ja urduri jartzen naiz. Ezkontza guztietan egiten da, ijitoen ezkontza guztietan egiten da? Ba, ezko egitea ezkontza, ez, bainoelana. Ez bada hoi, ez dago ezkontza. Aha. Eta nork egiten du froga hori? Hora indikan ez dakit zein izangoan egingula, baina bai. Emakumea? Bai, emakumea izango. Eta zerbait berezia izaten da? Familikon bat, edo hori normalean hori egiten duen pertsona? Ez, hoi esan behar du nire mutiaren ama. Nire hora indikan ez dakit zein izangoa. Emakume ijituen zako, ezkontzara birgin iristea oso garrantzitsua dela esaten da. Zuretzako, zemateraineko garrantzia du horrek? Netzat asko ez. Hoi dena, hoi txikitatik esperatzen duzu ez. Eta nire txikitatik hoi irakusiaz nire familia ez. Eta hoi ikusiet. Eta nire ama ebai atea hau du pañoloa eta nik atea bardete bai. Eta ijitu izan da, birgina espazia, zailagoa izaten da ezkontzea, ezinezkoa? Zaila ez, ezinezkoa da. Ez bazea birgina ezin dezu eskondu. Esan dizu leheno, gure eskontza da bainoloana. Ez bada hoi ez dago eskontza. Haizu eta soinekoa, eskontza soinekoa badaukazu? Pentsatuta dago? Pentsatuta bai, diseinatu egin dute. Jacqueline Castro izen hau nire diseinadora. Eta horren dikan ez dut ikusi ezer, maiatzen junbar naiz ikustea, irudia. Eta espero ez polita gehatzea. Iru soineko, baten partez iru. Eta ze desberdintasun daude, noiz jazten dia bakoitza? Ba, lehenengoa da denobia, ez? Txuria da. Eta bestea izangoa lo del pañuelo, gero aldatu behar dut. Eta jazkenekoa. Tamara, zure ezkontzan, esan diazu, pañuelo ateratzen dutenean ezkonduta izango zeatela. Beste ezkontzetan, ez dakit apaizik egoten da, edo zuen erlijioko pertsonai esanguratsu bat esaten duna ezkonduta zaudete, edo ez dago? Apaiza gure ezkontzan ez dago ez, eta dago, igual, nerean ez da izango ez, baina igual beste ijituen, igual tortzean bat esaten dugula pastor. Tamara, eta ezkonbide irik egingo dezue? Bai, hombre, joko naiz. Hora indikan ezakin nora ez, nire mutia nahi du joan Ibizara. Nik Ibizara da. Baina hora indikan ezakin du. Bueno, momentu zarautzera egin behar dugu bidaia. Zehan gelditu antzita egina dezu, boster ditan, eta moitzen ezpagea berandu iritsiko geha. Guazen, kotxean jarraituko dugu hitz egiten. Guazen. Hala. Eta hitz egitea zupiskat zure familiari buruz. Noiztik bizi da zure familia bilagona? Ba, nik ju nintzen bilagona urtu batekin.
ni beti bizi naiz Bilabonan, ez? Bilabonatarra naiz. Ta nire familia ba Bilabonan, Tolosan, hor gertu gertu. Nire aita jaio zen Gernikan. Eta bai txikitatik ja etorri zen hemen, ta ez nire ama katalana da. Hemendik ez datu. Eta gustora bizi dira Bilabonan? Bai. Et nire ama etorri zen 17 urtekin. Edo hemen sei, 16 urtekin edo horrela etorri zen. Eta hemen getua. Ka, beraz urte asko dara mate, ja hemen Euskal Herria. Bai. Beraz, ukuste zu jubilatuta gero ere, berta gelditzeko asma dutela. Nola, jungo dia. Hemen gatzea. Nire familia dena hemen dikatea da ez. Nire aitona bai Hernani jaio zen, eta nire amona Donostin. Aizu, eta Etxebarria abizena, nondik dator? Ba da, nire abizena da Euskalduna ez. Da egitua, baina hemen dikatea Euskalduna da. Ni naiz egitu, baina Euskalduna. Euskaraz hitz egiten duzu, oso ondo, non ikasi duzu euskara? Ikastolan ez, ni txikitatik ja ikasten neon ja euskaraz, nire lagunekin ba euskaraz, ikastolan euskaraz. Eta zure gurasoek beti izan dute garbi ikastolara eramango zintuztela? Bai, nire gurasoek beti nahi zuen ikastola joatea eta ikastea. Zure lagunak, kuadrillakoak eta zer dira, ijituak ebai edo? Ez, ni bakarri nago ijitua. Zer, ijitu bakarra kuadrilla. Eta zure etxean, euskaraz hitz egiten da, gurasoek ze hizkuntza hitz egiten dute? Ez, nire txean euskara ez da hitz egiten. Igual ni nire aizparekin, igual nire ama ez ulertzeko gauz bai, esaten dugu bai. Eta ze hitz egiten dute zure gurasoa, kalo? Bai, kalo. Zuk hitz egiten duzu kalo? Nik oso gutxi. Eta zergatik, zaila da ikasteko edo ez duzu beharrik izan inoiz? Ez ez beharrik. Ez du, Tamara, eta zu gaur egun zer egiten duzu, ikasten naizea edo lanean? Ez, lanean ez. Orain pentsatuet ikastea euskaraz, eta hori nahi dut estudiatu. Euskara? Bai. Eta bestela, azte bukaratan da, afizioak, ze usaten zaizu egitea? Ez mutilekin, no? Mutilekin ibiltzea. Karo, hemen dit lobila bete ezkondu behar, eta behakin. Haik aprobetsa. Aizu, eta ze plan egite dituzu mutilekin? Pasea. Al cine. Gauza hori. Aizu, eta zure familiai mutila aurkeztu egin zen egin? Mutila aurkeztu zenienean, arazori jarri zizuten edo? Lehenengon ba, kostatu zioten ez, pixka bat, baina ja... Eta zergatik kostatu zitzaien? Gazteak zeatelako edo... Ez, gaztea ez, ez zuen esperatu, hoi nik esatea eskonduko naiz, zela ez, bueno, eskontzea behai ezaten dute noiz ez, nik ez dut eligituko ez, behai ekitze egiten badute. Nire gurasoek nire mutilaren aitarekin eta hori. Eta bera ekitze egiten dute eta erabakitzen dute noiz da negokila bai. Seme alabak ezkontzea. Tamara, zure kuadrilakoa ze esate izute? Esan dezu ikastolako lagunak eta dituzula. Kestu iloka, zer esan baute. Ez que behai ekitzea egituak. Hori da. Esaten dute oraindikan oso gaztea naizela, ondo pentsatzea, eske behaiek ez diak egituak ez. Eta hor txokea dago kultura desberdinen artean? Ni beti, ni oso gutxi egon naiz egitua ekin ez. Beti nire lagunek ez zia egitua ez, baina ni ondo. Eta beraiek ere bai, ulertzen zaituzte, azkenean. Bai. Nire lagunek ez dute ez naiz ikusten la gitana, ez. Naiz bat, ez, bat gehiago. Ezkontzara badoaz? Bai, denak. Soinekoak aukeratzen da, guztua. Bai. Plana dezutea, guztua. Bueno, ia leiztez, geho, Zarautza iritsiko geha. Kontai da, zuzenekin egin dugu zitan, Tamara? Ba, gatu geha Mariakin, da, la organizadora denana, eta... Organizadorea, Miss Gitana arena. Bai, eta Miss Gitanarekin denak, aspirantearekin. Beste hautagaiekin. Zenbat hautagai izango dira urten? Ba, 12 pesetatu zian, eta bakarria 10 hartu zuten. Ara? Eta ze adinetakoak izango dira? Ba, daude 13, 14, 18, 19. Eta zuzen bat urtekin irabazi izan du? 17. Eta gaur ze egingo deguan? Ba, soinekoak probatu, eta gauza horiek. Tamara, eta urten lehiaketan zuk zer egingo ez? Ba, nik izango naiz epa emaikide. Eta zuk ere probatu behar dituzu gau soinekoak. Ba, eta nik jarri baiot nire korona irabazleai. Eta beha izango da ja Miss Gitana, 2014. Zuk aurreko urtean irabazi zenon, eta
irabazte horri probetxu atera diozu, zerbaiterako balio izan du horrek? Bai. Zertan? Asko ikasi nuen, ez? Esperientzia oso polita eukiet. Lagun asko egin nuen, gizan nahi lehenengo miskitana. Ez da, hogeiago, eta hoin ez da, asko izan da, ez? Eta egun hortan urduritasun handia pasatzen da? Ez que, ez nuen esperatu. Sorpresa izan zan bai, zeretzako? Bai, asko, eh? Esan zuen nire izena, eta tanik ez nuen ateratzen. Hor gehatzen gina. Hor gehatu zinen, bai. Dirik, ez zenulako espero. Ez. Oso polita izan zan, esperientzia oso polita. Berriro egongo nuke. Iritsi gara Zarautzera. Miskitana 2014 lehiaketako 10 hautagaiak denda dotore honetara etorri dira soinekoak probatzera. Ea ba, nola geratzen zaizkien? Bai, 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 bai